Kaixo, gu Joan eta Markel gea. Eta hemen gaude zazpigarren ataleko, barnetik saioa komentatzera. Bai? Ea, has gaitezen, Gozen? Ez zaitut ezagutzen. Oi, soinu bana propio dakat, ferratik izango da. Soinu bana propio. Kontrasta oso, bai. Ja. Eski aurten egin ditugun sekuentzia guztiak, bereziki zurekin, Lili, Ekain eta Malen, dia super barregarriak. Nik behintzat oso ondo pasatzen. Osa, dia, pertsonaentzako oso politiak, o bestela izatea komikoak. Nora zoaz? Komunia, ez dut ekainekin elkartu nahi. Nik kastinako estena hau prestatu. Ja, egia da. Batek genuen egia da. Ez dela Lili agobiatu behar. Eski gogatzen nahi nola grabatu genuen sekuentzia hau. Denbora pila pasa genuen luz delezia zelako. Bai. Kaixo, esan diozu. Ja, bueno. Alegia, zuregatik dagoela eta hori guztia. Kontuz. Kaixo, badakit, zer aplikatu. Kontua da neskak bere denbora behar duela. Sadakatu una cara de mazapa. Ja, gaixo. Zer esaten nahi da? Kaixo bakarrik esan diot. Banka sartu duzu. Eske, Jesus, veganista, en plan, banka sartu duzu. genioa du Malenek, kontuz. Ekipoa eta grabatzen geudenean komentatzen zen, jo, betiko gaixua, no? Ja, eske, a ber, irakurri nun, eta bine, kriston farrak. Ni bakarri sofan irakurtzen dugu, eske hau, depende nola antzezten nun, Malenek, igual eman bazun, bakizu, Bai, mehatxu asko daude. Bai, klaro. Orduan, karo. Egin nahi nun maitasun pixkatekin, eske. Balen entonoan nintzen, Bai. ez da hain fuerte gelditzen. Bai, orain ikusi etela, lasai gelditu naiz. Mamuin egiten ari zait. Bueno, Amuin. espazioa ematen ari zaizu. Malen, astronautek baino espazio gehiago daukat. Konpontzen saiatzen hor. Baina ez da hau nahi zenuna. Diak ez dit ez tarpegira begiratzen. Malenek zerbait ezkutatzen duenean, aktore bezala egiteko, da eske super divertigarria. Ja, ze urduri ziten da. Bai, begia jartzen ditu. Zertatzen nahi da, no seke. Konpontzen saiatzen hor, osea, super ondo pasa genuen. Ekain! Eske hau. Ez, nire amonari. Noski, zuri? Zergatik ez duzu hitz egiten? Sekuentzia asko gustatzen zait. Eske hau da gehien gogoratzen duten sekuentzietako Zan bat. ez itotzeko. Karo, egin Bai, lehenengo suakin, Hori da, egin lehenengo hori da. zatia, eta gero egin Bai. Ta ni gaina, eske aterpe bat da, eta ni neon itxoiten, osea, zineten sua eta zu, eta ni neon pilar baten atzean bezala itxoiten hor begira, ber nun, izate ber nun. Bueno, gero ez du hor sartu zera eta ikusten zintuan hor fondo. Motxila ikusten zen, motxila bakarrik ikusten zen. Hau, eta bestea, bronka bat atzen dira, igual denboraldi osoko gogokoenak, osea... Bai, eske... netzako baita, eta gaina testuan ekanta, osea, politia, osea... Baina, izan zen pixka, niretzako zailagoa, testu asko dagoelako, eta izan behar zu hor, eta ni pa, superazkar, eta dena ondo bokalizatzen, eta antzezten. Egun piloan nitaz pasoite zu, eta guen jator plantak egiten zatuz. Nik ez dugu gogoratzen hau. Astu nahi zan, zu etxean zinen. Ni etxean neon, klaro. Ni etxean neon. Baina Malenek esan zian zu ez itotzeko. Era Malen errua. Betan, osea, telesai hontan pertsonek hitz egin behar dute, danak toxiko batzuk dira. Osea, zuk zegin diazu eta Bai. Drama pixka bat egoteko, gero etxetikan ilusioakin ikusteko, baina, bueno, a ber. Erlazio gehienak ez dira sanuak, izan behar da. Oie, xisme asko dago, bai, mesez, ez azue horrela jokatu hitz egin gauza jendearekin, mesez. Komunikatu behar da. Komunikazioa oso importantea. Bai, eta sekuentzia grabatu genunean, egon zan ezakitzea arazo lokalizazioekin edo antolaketarekin, eta goratzen dut genekan beste sekuentzia bat. Eta hori, osea, esan ziguten behi ordu lehenago, bueno, ingo dugu bi horriko sekuentzia bat, gaur atxaldean azkeneko orduan, eta ginean igoa joan ikasten gidoiak plan superazkar. Bueno, orain zukena, onaino, ez, hori ez da, hau esan berriro. Kaixo, hitzein behar dugu. Aimar egon berri da nire bulegoan. Benetan, osea, zenbat sekretuz, zenbat, osea, inorekin ez hitz egin. Hombre, nahi Aimarrek pena pixkat ematen dit. Osea, ez du, a ber, ez ditu gauzak ondo egiten, ez jarri bain ere kontra, gauzak ez ditu ondo egiten. Nik uste, osea, zaila izan behar du aktore bezala, hain pertsonaia komplexua antzestea, ze eske ditu, osea, traumak eta kriston gauza pila pertsonalak hori da. Eta ziren ematen du jatorra dela, gero ez da gize, baina ez dut uste pertsona txarra denik. Eta hori zaila izan behar da grabatzen, osea, unaiek hortan izugarrizko meritoa duzte, karo, ikastola. Ikastola egun honetan grabatuko dugu hirugarren kapituloko 2, hemengo 5. A ber, eriztek eta xantik eta asko laguntze dute. Baina, osea, mentalizatuta eman barzat, bale, eman behar diot matizago bestia jakiteko zertatzen nahi da, eta... Ahoa itxiko dizut orain txiko. Ole, unate. 5 itzuli trostan. Genioa du, Ja! Eta gero pertsonan da super jatorra. Bai, dorleta.
Osa, eunaten kontrakoa. Jartzen ginean aurre estreinalditan, argazki ateatzeko orokorren jartzen zen dorletan onduan. Eta umeak etortzen zenean, eta ze guztatala, eta ze guztata. Ondo gustatu zaizeta. Denekin hitz egiten du. Pasada bada, dorleta benetan, Osa, dorleta maite zaitu. Bai, asko. Irabazi leo. Osa, lehen urtean galderrekin bezala. Igual. Bueno, ez da pikatu behintzat. Ba, hori egia da. Ez dio kondoi bat jarri bulegoan, aseke. Behintzat, bueno, gozako betzen doaz, ez? Bai, detalle politi. Galderrena bezala. Gaina bixuak usten, Bai. Bueno, bere nahian kutsu bat badu, Bai. Nik usteet Peio kapaz izango zala galder hiltzeko. Berotuko balitz bai. Ez que ikusten norbait hiltzea, oza, ez que zetik usten pertsonairik. Ja. Kapaz, ez que zakit, oza, a ber... Ez da jun behar laban batekin, baina bultza bat oso zer, eta norbait hiltzezakezu, ba. Ja. Sentitzen dut ez baldin bazaitut babestu. Ja, batutan nik ere zure babes falta sentitu dut. Gaixuak. Nik pena mate jate berez. Ez que, ja. Maski oso toksikoa jabeak. Ez que, fanek eta, oza, ikusten duzuenek, bueno, eta aktorek ere, bai, oza, nik ere, a ber, eske nostalgia dago, eta eske bikotea hasi zenean, eske oso politia zen, eta zen, ez dakit betiko bikotea bezala, nahi zu beti elkarrekin egotea, baina iritsi ja puntu bat, honek jaztu, ez du funtzionatzen, oza, hau ez da sanoa bientzat. Haren gaizki dago, Jon gaizki dago, eta beti dago norbait erdian. Ja, eske, hoi da, gauza, beti dago hirugarren bat, eta betiago oarene mutil batekin hitz egiten, o Jon neska batekin hitz egiten. Eta ez da komunikatzen inoiz. Nola komunikatzen? Ez dago drama, komunikatzen baina. Ez komunikatu zaitez. Hori da, bai. Eta holako erlazio baten igual, oberena batzutan, osea, ez baldin badu funtzionatzen, igual, ez moztu baino. Denbora bat eman, o hitzegin ondo, benetan. Hori da, hitzegin ondo. Osea, nahiz da pertsona bat maite, igual erabakirik jakintxuna da, asko maite zaitut, baina ez du funtzionatzen, denbora bat emango dugu. Hori da. Eta denborari pasatakoan ikusiko dugu. Asko maite dira. Sentitzen detola sentiarazi bat zuen. Bost denboraldita ero. Ja. Bueno, nik uste esaten dutela denboraldiren batean, trauma elkarrekin dutela, orduan. Hori. Azkenen, a ber, eske horrek pilat elkartu bertzaitu, osea, ez? Kesi kotxakin harrapatu, kesi norbaitil, kesi... Bai, besteak koman, gero ez dakiz, gero adarrak, osea, a ber. Ez zaiola gustatzen elkarrekin ikustea. Claro, eske... Hori esan dizu? Eske Aimar bere terrenoa eramaten nahi da arena. Zuk nirekin hitz egiterik nahi. A ber, berez ulertzen jelosko horregotea ze bakizu beste pertsonak intentzioak dira. Osea, Aimarrek arenekin nahi du. Baina arenek igual ez du nahi Aimarrekin, osea... Claro, osea, hor sartzen da konfiantza. Bueno, egongo gara. Hola, ez? Deskonfiantzak. Hauain ez dute... Postu itet ez diotela ezer esango. Zer gertatzen da? Zerrez. Zerrez? Nik ezin eta Aimarrekin hitz egin, baina zu erraizea, jalaitzekin parrez. Nik ez dizut izan Aimarrekin ez hitz egiteko. Molestatu egiten dizula esan diazu. Toxiko edarrak biak. Ez egiteak. Zuri ze iruditzen. Ez dakit. Eske beti da... Osea, zuk ezkiten duzu, nik okerrengo dut. Zuk okerrengo dut. Eske da, aurren jolaso dezela, osea. Ez diazu kontatuko ez da? Ze ez dizut kontatuko. Oaingoan zer da. Gauza guztitatik ze ez dizut kontatu. Ez dakit zertaz aizean. Entzun egin zaituztet larrata bioi. Igual Barsan jolastuko ezula. Karo, hauek boronga izan zuten 3. kapituloan, hauek kopa irabazita ez zaio inor junta. Benetan posta naiz. Badakizu ez da. Badakit. Baina ala ere ez diazu zer esan. Emateu disfrutatu iten dula, osea, baina ere ez diazu ez da esan, ja badakatz. Bai, eske, ez du gustazu hori Jonen aldetik, osea, benetakoa dela? Nik usteet berak bakila ondo sentitu behar dela. Ze beren eskada, aukera badaka... Baina bere benetako sentimenduak. Ez dut uste. Osea, nik uste Jon benetan barnetik handaola, nik liga irabaziet, naho aliketa gehien esfortzatzen eta bilatzen, eta ez diate hartzen, eta justo. Bai. Normala dela pixka jolosko sentitzea, baina, a ber, osea, ondo dagon puntura arte, gero ja azten bazea gauza... Bai, erdi toksiko. Hori da. Jarra arte. Arene? Zer. Ai, no. Eixua. Ezin negar. Zer ondo egiten duen zuak. Eske ikusten duzu eta... Bai, diak. Zertatu zaigu.
Zer gertatu alturakin? Osa, barkatu momentu politia puskatza baino. Bueno. Alturakin. Nik maite zaitutaren. Nik ere bai. Baina... Ez azten dago polipolitia. Bai. Baina, Honek ez du funtzionatzen. Bai, iritsi da puntu batera, nun ja... Gaixuak. Bai, polipolitia. Pero igual honena da. Eta musikak intzen dugu ditzen. Ja. Guaintanak etxean nengo dira. Ja, negar, ez dena. Es que 5 urte eta ero. Eta laukatzea? Kapitulo potentea. Kapitulo potentea. Zazpiarren atalanetako da, txapo. Bai. Oberenetako bat igual, ez? Bai, netzako behintzat, bueno, eske guain... Ja, eske badaude... Pixkatitea, guain atazal batzuk. Datoz. Bai. Prestatu Kleenexak, Hori da, Bai, eta balomitako la mantitakin bai. ondo tekozte bat ozte. Bai, atala oso pontea. Eta hola, eske hola bukatzea baita. Bai, hola bukatzea da, Bai, intenso, maltzurra. Gero aste oso egoteko hor eskolan, bai, bakitzetze pasaren. Bidilariak zeuden hola. Bai. Ez baina, osea, nik uste... ez da bukaera izango, baina nik uste momentura arte behintzat bukaera polita dela zezute utzi ez dakite, adarra jarri ezkeatzuta, no sé. Ez, oza, ondo bukatzen dute, azkenean kontuatzen dira zutela... A ber, oberena dela, beraientzat. Eske nik uste horrela bukatzen dela piat maite dielako, orduan ez da, ez norbait maite ez dezuela bukatzen. Hori egia da. Bueno, a ber, Bueno, gero... ez dakit, Ez, baina, gonda idezke beste zirkustantzia batzuk ez dituzuna kontrolatzen, baina... Bueno, bai. Osea, hemen ikusten da mentan... Ondo bukatu dute. A ber, zer gertatzen da jontarenekin. Ze, karo, guainik, osea, ikastola jutzen jarritu beharko dira batea, ekipo berdina entrenatzen dute, herri berdina. Eske hori da gauza, berain lagunak eta komunan dituztela, haien zirkulo soziala esan dezagun berdina da. Bai. Osea, eskola berdina, ekipo berdina, azkenean... Nik uste gogorrena izango, osea, elkar ikusi beharko dutela. Bueno, egin dute, bai moina goiagotan ere bai. Osea, eske ez da leheneko aldia. Baina nik uste dago ez berdina izango dela, ze azkenean bestetan izan da, bueno, beti elkartu dira, beti ez dakize. Igual elkartuko dira baina ez da, baina... Ja, baina nik uste hau serioa izan dela, osea, hau benetan sentitua izan dela, eta osea, ez da umekeri bat bezala. Ez que besteetan izan da normalean adarra geondilako, edo, eta hau izan da ez dulako funtzionatzen harremanak. Bueno, hau izan da 7. barnetiko saioa, eta hau izan da 7. atalaga eta gure komentarioak, así que, bueno. Ikusi irabazi arte etxean, informazio pila bat dago hendikan, orduan hori jarraitu ikusten. Dexente, bai. Eta hurrengo baten ikusiko, gea? Bai. Bueno, agur.